Imanolen etxeko azken partidarako Orioko plater famatuena. Orioko batetik, beste Orioko bati. Hoi da, bisigua Orioko erara Imanolen omenez. Bueno, martxan jarriko gea. Azteko txingarrak beru-beruak euki behar ditu. Ondo zapaldu eta barria berotzen dugu. Orain bisiguari bi mozketa egin ezkar ezurraren alboan. Olioarekin eta gatzarekin ondo estaltzen dugu. Bitu zein erraz, baina kontuan hartu behar duzu pausu guztiak. Bisigua parrian jarri 10 minutu alde bakoitzatik. Ez da, eser itxasten, parria berua dagoelako eta nahiko olioa jarri dugulako. Buelta ematen diogu bisigari eharra. 7 minutu egin dugu, buelta eman beste 7 eta beste 3 minutu alde bakoitzatik. Ezurra kendu eta poliki-poliki iekitzen dugu. Liburu bat bezala jartzen dugu, bizkar ezurra kendu eta burua ireki. Ozpina txotxearra bota, bisigarria emateko. Seitxun, olio beru-berua jarri. Baraturikin eta gaienakin egindakoa. Orain pilpil harin bat eitzeko, kazola hotz batin, likidu guztia bota, bisiguaren gelatinakin, baratxuri konfitatuak jarri, nazten dugu saltza, eta seitxun pilpila egiten da. Maia gorenera eraman gaituzu, ona hemen, zure mailako plater bat. Inoiz ez dugu astuko, gailurrera eraman gaituzu. Beti gogoratuko zaitugu. Zuk gogoratzen duzun bezala, Orioko kaletako usaiez bezala. Haize gazia kaletatik, parria piztuta, zure herriko bazter guztitan, zure eta gure kolore tindatutako iluna barra, latuak oiuka. Mila esker Imanol, beti bihotzean.